gimnasio, hau Emily Mitchellek sorturiko jokoa da. Eta dirudienez, antxietatea zer den azaltzen saiatzen da fase ezberdinetan, eta fase bakoitzean antxietateak sortzen duen kalte bat edo eragin bat aipatzen. Eta bueno, pues así con la simulasten eta ya neko poco mota da, orduan saietuko naiz dena partia bat amukatzen. Tutorial moduan funtzionatzen du. Lertzen dut, hemen jartzen du eixarekin egiten diala ekintzak eta L eta R batekin korrika. Vale. Ez dago ezer askorik. Ateitxe dago, giltza gertu egon beharko litzateke. Hemen giltza bat dago. Ez du balio. Zaitut tantzeko mezuak agertzen zian inglesez idatzita. Horrenbeste mezurekin ikustea ere zailtzen da. Paretako objektuak ere mugitu ditzazkezu. Vale, baia badukat giltza. Eta bueno, kanpora. Vale, orain bigarren kapituloa. Urte betetze festa batean nago. Hemen dago asto bat edo. Ez naiz oso
jantzi animalietan, así que igual ez astoa duzte baietz, baina. Bueno. Ben opari irikitzeko aukera daukago. Oraindik ezin da. Astoren izatxa hartu behar da, vale? Hemen dago izatxa. Baina ez dago zerekin jarri hau. Ez egon triste, festa bada. Grau igual bukat... Buskatu behar da. Vale. Horren boka zerekin jarri. Bino... Lehen, hemen, agertu da mezu bat. Vale, a ver. Vale, esa txajarriet. Me zerre induzu. De repentean... giroa eskastu egin da, oin euria dago eta trumoiak eta zeldera da. Horren beraten. Hau txita dago. Ahi ez dago zero guntarik, hasi que hortik atera behar, eh? Vale? Ezin duzu ireki eopari nagusia. Ah, vale. Vale, kandela kitzale berria. Eta ben, opari irekiteke, eta agiltza. Vale. Vale. Pues aurrera... segurtasun eremua. Orain ekaitza junda eta lasaitasuna dator. Tximinia eta guzti. Hemen zerbait dago. Lupa bat. Vale, eta luparekin seinalatuta badirudi sartu nahi zela barrura.
eta ikusi dezaket kanpotik gela. Hemen daude elurrezko muñeko bietako batzuk. Hemen ez ematen ez gehiago dagoenik. Hor beste aldetik, zerbait aurkitu zakean, baina... Dago... elurrezko gauza betako bat, begiek tapatzen... Eta esango nuke norbait enterratzen, baina igual oso... imaginazio tetrikoa akat, baina ematen du da gola norbait hildula eta gola enterratzen eolako zerbait, ez dakit. Bueno, hemen ate badago eta pues badiru di joku hau ate ez di joala, así que bale, basartzen naiz eta kasualki da gelaren berdina, osea, gela originalaren berdina. Eta hemen, lupa beharrean, dago giltza bat. Bale. Ikuste dia. Bale. Eta hor dago ate bat. Eta bueno, pues ya... Zeitzu gustatuko hor kanpoan dagoena, porque claro, hau segurtasun ere moda. Minion jokuak aurrera joteko. Jakina detuk ez edertatzen zaizun. Hemen entzuten da, arnaz ez duka bezala pertsonaia. Ematen duzu da dutenekin. Eta jendeago, hola... zombiak bezala, baina... urrutitik ematen du... zure bila doa zela, baina gero... gertu agotik ikusten da, pues, nora zoaz, ez du usten hemendik pasatzen. Beste aldean ere badago bidea. Hemen zebra bidea goa, así que zebra bidea pasatuko nahi. Zerbait ezberdinago. Hor barruan zerbait dago. Eta hemen agertzen da irudi bat kandadua kentzeko eta simbolo batzu. Simboloiek konturatu nahi zen berro nodela. Asi, orain eman diotorri eta kenien da, orduan orain begia bilatu erko nuke. Begia dukan... Norbait? Ipar batako zer dira. Hale, begi hemen. Begi!
Vale? Eta orain, falta zait bakarrik, fletxa kanporaka dazkan simboloa. Hau, oh. Vale. Hemen. Eta sartzen naiz, hemen dago erloju bat, dago norbait negarrez eta kate batekin lotuta. Eta stay positive agertzen da. Oin alarma jodu. Alarma jodua dekin. Eta uste daia. Eta kaiola batean. Kaiola batean nago. Eskailera batzuk daude kaiolatik ateratzeko bide bakarrean eskailera batzu daude uretara ematen dutenak eta kate bat goitik kastako duzte bidere kasaka. Bale, hemen diruenez plataforma batzu daude eskailera moduan funtzionatzen dutenak. Tal beste kaiola batera dara matela baino kaiola horrek atea duka eta badakigu ateak jokunetan ateak eta giltzak. Bale, bosarren kapituloa itotzen ari zea. Bale, bale. Iruenez, gauza gorri hori ekin behar da. Bale, movimentua detektatzen du eta zerbait pasatuko. Bale. Kate zaldatu. Bale, mandoak bi pila behar ditu. Joder. Ba ez. Ar berriro. Itotzen ari zea. Bale, orduan esan dugu gauza korri hori eki dien behar da, laur beste bat dago. Bigarren ean zegoenaz. Okerrez banago. Joder. A ver. Vale, etxen behar dut. Rato bat. Bale, hemen... Bale... Zaituko nahi beste aldetik, hor? Ai. Hor zago la pila. Ez.
bigarren pila. Orain mandoa behar dut. Emily Michelek
ez nago guztiz mezuarekin ados, baina oso interesgarri irutzen zait horrelako jokoak egitea, horrelako gaiak tratatzea, eta orduan jolastu nahi nuen. Jolastu nahi nuen joko entera. Bari, gustatuko litzake jakitea ea ze iritzi dezuen, ematen du mezuaren inguruan. Eri gehien txirriatzen ditena da zure baitan badago zuk amaitu dezakezu askotan superatu egoten gea, eta horrelako diskursoek iruditzen zait frakaso sentsazioa eta norbere burari errua botatzea eragiten dutela gehiago konponbide bat baino, eta ez zait gustatzen hori, baino oso interesgarria horrelako jokoak egotea, egia esan, oso eskertu nago, eta hori basaiatuko naiz horrelako joku gehiago ekartzen, ze zorionez asko daude gai asko tratatzen dituztenak, eta asko interesatzen zaidan modua da bizitzan gertatzen dian gauzak aztertzeko behintzat edukitzea. Ez konpondu, igual ez dute konpontzen, baina bai balio dezakete aztertzeko, eta bai balio dezakete kontzientzia sortzeko, eta orduan interesgarri iruditzen zait. Eta bueno, hemen utziko, espero gustatu izana, eta gustatu bazaizue hurrengo gameplaytan ikusiko.